Aukerak, erronkak eta oztopoak iraunkortasunerako transmisioetan klima aldaketaren testu inguruan izenburupean Klimaguneak, BC3k eta Euskal Herriko Unibertsitateak jardunaldiak antolatu dituzte. Zientzia eta teknologiaren zenbait ikertzaileek klima aldaketari aurre egiteko hartu beharreko neurriei buruzko gaiak izan dituzte mahai gainean. Hala nola, jasangarritasuneranzko transizioak. Hausnarketak leku guztietan egiten dira eta guk gure erantzukizun pitxinare badaukagu, klima aldaketan sortzen ditugun arazoei aurre egiteko, baina baita ere hausnarketa zientifikoa, teknikoak, gizarte zibil antolatuarekin, administrazioarekin eta Klimagunea hitzak esaten duen bezala gunea da, hausnarketarako gunea eta zitxoak jartzeko eta aurrera begira joateko. Aurtengoa laugarren edizioa du. Parte hartzea handitu eginda. Goizen zehar ikerlari ezberdinak parte hartu dute, hausnarketa ezberdinak mahai gaineratuz. Esaterako, Vanessa Kastan ikerlariak eremu lokalean eman daitezkeen esperientzien inguruan mintzatu da. Bakoitza bere esparruan egin dituen aldaketa txiki horiek norako eraldaketa sortu ahal ditzaketen. Bada gune zientifiko bat, baina aurten nahi genuen gune zientifikoa ahalik eta gehien ireki, gizarteratu eta asko poztu gaitu jakiteak, gizartetik eragile asko etorri direla, eremu lokaletik, baita ere administrazio ezberdinetatik, Eusko Jaurlaritzatik, diputazioetatik, udaletxetatik, eta esan bezala igual erakundez kanpoko eragileak ere etorri direla. Onarpen zabala du klima aldaketak jendartean, eta arazoaren inguruan gizartean badakezka, baina ezin daiteke hori bakarrik izan. Ikusten ari garena da, kontzientziaz aparte, gero egunerokoan hori nabaritu behar dela. Eta pausu hori da zailena, baina pausu hori da eman beharrekoa, pausu hori gabe ez dagolako irten biderik. Eta administrazioek badute klima aldaketaren arazoa euren agendetan. Horretan borrokan gabiltz, hori da saiatzen ari garena. Gure zientzia ez da paperean gelditzeko, ez da berri batetan gelditzeko edo aldizkari batetan argitaratzeko gauza bat. Guk nahi duguna eta horretarako lan egiten dugu balik eta gehien administrazioan dauden eragile horiek guri entzun, gurekin elkartrukatu ideiak, beraiek ze baldintzeta dauden, ze beharra dauzkaten guk zer eskaini dezakegun eta hartu eman horretan elkarrekin modu kooperatibo batetan aurrera joatea. Hori da gure helburua. Varsovian ospatu zen Nazio Batuak antolatuta klima aldaketaren inguruko goi-bilera. Beste behin ezen akordiorik lortu. Eta denak jarri dira Parisen datorren urtean ospatu behar den bilerari begira. Badago eremu globalean, Nazio Batuek aurrera emate dituzten negoziazio horietan, eta oso gai garrantzitsua da, beharrezkoa. Maila horietan akordio interesgarriak eta onak lortzea ezinbestekoa da. Baina ikusten dugu urtez urte, zinismo pitxin bat ere eduki genezake, ez dakigu ze mailataraino lortuko dugun beharrezkoak diren akordio minimoak ere bai, Eta hurrengo urtean, 2015an Parisen izango da goi bilera, segurazki azkeneko hamarkadakoan importanteena, eta horrek erabakiko du aurrera begira Nazio Batuek eta horrek implikatzen duena estatu guztiek, herrialde guztiek egin beharko dituzten ahaleginak noraino helduko diren. Hor finkatuko dira zeintzuk izan berdin ahalegin horiek. Eta orduan horra begira gaude, 2015an Parisen zer gertatuko den eta orain arte egindako lana izan da Pariseko goi bilera hori prestatzeko. Eta orain arte ikusi duguna gauzak oso berde daudela, ez dago bat ere ziurtasunik zerbait benetan interesgarria aterako denik. Parisen ospatu behar den goi-bileran bada esperantza, baina oraindik ez dago akordioa lortuko den ebidentziarik. Gaurkoan gogora ekarri digute goi-bilera horietan ematen diren akordioak oso hauskorrak izan daitezkela. Izan ere, ematen diren akordioak politikoak dira.